Amaiak, apuesta vital, edo, bizi ibilbide horren aldeko apustua ekonomia sozial eraldatzearen inguruan, posible ote den, edo egin behar den, eta horretarako Mirenek aipatzen zuen moduan, gonbidatu ditugu eta eskertzen diogu ere beraien presentzia, hiru esperientzia, lau esperientzia pertsonal, hiru erakunde desberdinetan ekarri ditugu, bai. Alde batetik totem, eskaladako segurtasun tresneria egiten duen, erakunde hor dauzkagu Aitor Jaurrieta eta Bingen Erdozia. Ez dut asko luzatuko, ze gero utziko dizugu tartetxoa zuen azaltzeko. Gero bestalde Nerea Elias daukagu, Biziolatik, Goierritik, aipatu dira ez, komunitatea, burujabetza, agroekologia, lako... Eta azkenik Jone Otxoa, gerturatu zaigu, eskerrik asko ere bai, gainea Jone ekonomia sozial eta solidarioko masterreko ikaslea izan dakoa, eta nola bai, ibilbide horiek eta apostu vital hauek irudikatzeko, iruditu zaigu oso eredu, politak eta interesgarriak izan daitezkela, bai. Piskat berain konfortzonatik atera ditugu, ze, alde batetik piskat utziko dizuegu zuen proiektua eta aurkezten, baina bereziki eskatu diegu beraien ikuspegi pertsonaletik, ez? Apostu vital horretatik, edo, beraien bidea nola ikusi duten, posible den, ez? Ekonomia sozial, solidario eraldatzailean bizitza ibilbide hori egitea ala ez. Beraz, nila isildu naiz, pausa emango dizuet. Printzipioz igual totemetik hasiko gera, zuek 10-15 minutu planteatu dugu bakoitzari bere proiektua eta bere ibilbidea aurkezteko, eta gero aurreko txandan bezala, norbaitek egin nahi baitu bere komentario galderak edo hausnarketak edo ongi etorriak izan dira. Bai. Oain bai? Hostia bai. Bueno, esperientzia bezala, zer da, ekonomia sozial solidario zitziteu, eredu berriak, ez hain berriak, baina igual ohituta ez gaudenak, eredu klasikotik pixkat apartatzen dianak eta hasteko, mai gainen jarri behar dugu, erresa ez da, erronka pila suposatzen jo. Oain, erronkaik danak politxeite utere bai. Azkenen, zehoze berria sortzea, berria, diferentea, pentsatzeko beste modu bat biltzea espazio igualen eta. Eta azkenen, esatezena, balore batzuk jartzea mai gainean, enpresa bezala, azkenen, 24 ordutikan 8 pasatzei deulanean, eta ze gizarte eredu nahi deun sortu horren biden edo, beste espazio importante bat iruditzen zaigu, dana lotuta daolako. Eta orduan, gure izaerakin pixkat zerikusia gatenak eta gutzat garrantzitsuk izan daitezken baloreak edo, adibidez, da batetikan danok bazkide izatea eta horrek azkenen demokratizatze baitu kooperatiba edo, langile guztiak kooperatibaen jabeak, dano azkau ardurak kooperatiba barrun,
Eta horretaz gain ere lan duina eskaintzea inguruan eta bueno, beste balore bezala irabazi asmorik gabekoa izatea. Irabazi asmorik gabekoa izatea ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Azkenen guk ere pentsatzen dugulako gizartean eragin behar dugula enpresa bezala eta bueno, irabaziak adibidez inguruko eragileen artean kultur eragileak, eragile politikoak izan edozein eragile edo beste irabazi asmorik gabeko kooperatiben artean banatzea, iruditzen zaigula elkartasun keinu bat, pixkat saretzea inguru guztiarekin eta hortikan iruditzen zaigula tiratu behar dela. Gutzat balore importanteenetakoa da irabazi asmorik gabekoa izatea eta gizartean eragitea, ezkea zelula bat ola apartekoa eta. Eta, bueno, gero beste bate, danok bazkide izatean eta, horizontala izatea. Demokrazia eredu berriak probatzea, ez ohituta dagoen demokrazia ere, autonomoa izatea, bai danon lana, bai antolaketa modua, hortan ere, pixkat horizontaltasunak ere badu bere erronka azkenean, eta bidetxo bat indeu, baina oraindik gehatzen zaigu bidea egiteko, beti dago esploratzeko, esploratu eta gainez erreztasun batekin dala eredu klasikotan eroitzea askotan, eredu piramidalean eroitzea eta hortikan ateatziak, badu bere erronka, eta guk eredu bat bakagu, ez bakarra, eta zelandure badakagu haindekan bidea egiteko. Animatu besti gabe esploratzea, baude eredu gehiore bai, eta hoxe, gutu nahi. Horizontaltasun hortan, pixkat gure enpresakin gehi bukatuz, kostatzen zaigu eta reflexio handiak ditugu, ekitate talde bat ere sortu genuen, duela urte bete, urtetako lana uste dugu gaukagula horrekin, guk oso lanpostu ezberdinak ditugu, daukagun enpresa dela eta horren aurrean ekitate bat lortzea, asko filosofatzea eskatzen digu, eta hortan da gure beste helburu printzipaletako bat. Betire, desberdintasunak, alik eta txikinak izan daitezen langile guztion artean. Eskatu digute, pixka bat, ekonomia sozial solidarioan, buruzko esperientzi pertsonalaz hitz egitea, hau reflexio gehiago kostatu zaigu, nik pertsonalki ez daukat, hainbesteko esperientziarik, hau laugarren urtea egingo dut enpresa honetan, lehenagotik ez daukat. Orduan, nik esan dezakedan agian erreflexio filosofiko pixka jarrita, batzutan nekeza egiten zait, eta ematen du zaila dela horrelako estruktura bat aurrera eramatea. Mundu guztiari hitza ematen zaionean, iritzi asko daude, horrek buruzte asko ekartzen ditu, baina egia esan, gero konpensatzen du. Eta hau ikaslei begira eskatu dute egitea, eta benetan konpensatzen du zerbait da. Erresa da askotan agintekate batean erortzea, eta agindu egin egin eta aurrera egitea. Baina nik usten dut, nariketa eta erreflexioa denon artean aurrera emateak oso garrantzitsua dela. Enpresa baten barruan, kargu guztiak kargu guztiak berdin hartuta. Gure enpresan, batzar orokorra dauka azken hitza beti. Eta hor dago, esango dugu, montatzen dagoena eta ingenieroa. Eta biek dute hitza. Eta hori beti mantentzen dugu eta garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Esango nizueke bai, zaila dela, ezinezkoa dela, kontraesanetan ez erortzea. Azkeotan nire hasi berri bat naiz hontan, eta hasieran oso ameslari nintzen, eta esango nuke urtebetera edo pixka bat golpe bat jaso nula. Ostras, kontatu nintzen, igual gehiegi amesten nula. Eta gizarte honek bere lekuan jarri nindun, edo realitate honek bere lekuan jarri nindun,
Eta, hasieran, golpe hori eta gero, pixkanaka konturatzen zoaz ezinezkoa dela, esan bezala kontraesanetan ez erortzea, baina hori aurre egin daitekela eta hala eta ere gauza positiboak eta onak atera daitezkela. Eta nire esperientzia aldetikan ez nintzake ausartu askoz gehiago esaten. Eta gitzu gaitor? Esperientzia baino, besti gabe bain bai ikaslei behi da, eta ikaslek ez zeatenak, baina, norbait animatzea baldin badare, azkenen nik uste bai dala garaia, aspalditik ere, eredu berrita justo bilatzeko, azkenian, nun jarriko deun pertsona erdigunean eta ez kapitala, edo aberastasun kolektiboa individualan gainetikan jarriko da, eta, bide asko da hoiteko, bada oina, badoen 1000 eredu eta gainez egokituta, ez da eredu bakarra. Probatu inbar da, besti gabe, animatu probatzea, eta holako espazio bat sortzea beti apozgarria, bai unibertsitatean, lanbide heziketan ebai, eta hoxe, ez da egit. Azken reflexio bezala, no estoy viendo arriba, azken ekitate bileran hitzaiten genuen eta interesante eruditu hitzaiten oso, aipatu nun, nontara gentozela eta solidarioa izan, ez izan, nola bihurtu gizarte solidario bat. Nik usten dut solidarioa batek izan behar dula. Eta bat solidarioa denean bere lankideekin enpresa solidarioa sortuko dezula. Horrek enpresa solidarioa sortzeak gizarte solidario baten bihurtuko gaitula. Asike iraultza batek bere etxetik hasten dula. Eskerrik asko biei, gaina, bidea zari gara ez, goiz osoan, guerditik aurrera, eta, bidean harriak ere badaudela, hori ikusi behar da eta erakutsi behar da, ezta. Oso, ondo jarraituko gurein biziola, nerearen esperientziarekin, ze kontatzen dugu zen. Eguardion danai, urduri nator, ze ariketa ez diguzu oso ariketa erraixa jarri. Osa, nahi biziolari buruz hitzeitea ohituta nago, baina ez nire ibilbide personal eta profesionaletik mintzatzea gehiago kostatzea zait. Lotxa edo pudore puntu batekin ere egiten dut gaurko interbentzia, ze ezinbestean jarri nauzue ez nire biografiari begira, ez, nundik natorren, eta Katjani Minerren liburuaren izenburua dion bezala, nola heldu naiz ni honaino. Ez, hortik, eta, biluztuko naiz pixka bat. Ataundarra naiz, aita eta ama fabriketako langileak izan ditut, langile klase kontzientzia sakonekoa, etxetik, lanaren balioa oso barneratua, pertsonak langilea izan behar dula, lanak emango digula bizitzan aurrera egiteko aukera hori oso sartua izan dute umetatik, fina izan behar dela bat, langilea, beti gogoratuko dut amonari lehenengo bikotekidea aurkeztu nionean galdetu ziala langilea izangoa behintzatala. Hori barneratuta egonda gure etxean, lana ulertuta besten kontura egingo dezun hori bezala, lanak eta soldatak, baimenduko zigula bizi bat aurrea eramatea, gurasoen espektatiba zan ere, haiena baino hobeagoa izango zen bizitza material bat eukitzeko aukerak izan genitzala, orduan lanaren lehen nozio hori zan lan bat izan behar dut nire bizitzan, aukera emango diana, bizi proiektu bat eraikitzeko, ez? Eta lana da horretarako medio bat, egin behar dedan zerbait. Ez, emakume bezala sozializatu ere izan naiz, eta horrek ere asko markatu du nire biografia eta nire aukera profesionalak. Ni formakuntzaz gizarte antropologian lizentziatua naiz, institutuan izan nun, gizarte antropologia ezagutzeko aukera,
eta karrera aukeratzea tokatzen zanean, esan nionin ere buruari, hau ikasi nahi dut. Eta gerora, noani honekin. Hemendik ezin da lanik egin. Nire lankide batei bere gurasoek esan zioten, antropologia beratxentzako karrera bada. Eta errekulatu egin nun, beldurtu egin itzan. Kezka soziala beti izan dut, gizarte ulertzeko kezka, gizarte arrakalak lantzeko kezka, orduan egin nuna izan zen. Bueno, lana emango dian diplomatura bat ikasiko dut, hori aseguratuko dut, bizi proiektu bat egin dezakedala ontatik, orduan gizarte hezkuntza ikasi nuen, diplomaturatea nuen, da gero zan. Eta gero ikasiko dut antropologia gustoz. Inork ez nau kontratatuko antropologo bezala lan egiteko, orduan hortik ezingo dut bizitza bat aurrera atera. Nire lehenengo lan esperientzia ere besteen kontura izan zen, gizarte hezitzaile modura egin itxun 4-5 bat urte, asko baloratzen dedan lana da, etzan nire tokia, baina asko ikasi nun, eta egia da, esan detez, gizarte arrakalek, desberdinkeriek, asko kezkatu nautela beti, uste antropologia ikastea, gizarte hezkuntza ikastea eta antropologia ikastea biak horrekin lotura handia izan duela, eta hezitzaile bezala lanean, bereziki lan egiten nun familia esku hartzeetan eta kale heziketa programetan, eta desberdinkeria hoietan guztietan beti zeon faktore komun bat, ez bakarra, baina bai garrantzitsua, zala baliabideen materialen gaia. Askotan nik esku hartzen nun familia edo gaztetxoen kasuan, beste 1000 faktore zeuden, baina bazegon bazterkeria ekonomiko bat eta baliabideen materialetara ezin iritsi bat, eta hor obsesio puntu bat sartu zitzaidan, nolabait gizartea eraldatu behar balin badegu eta arrakala sozialak eta ekonomikoak puskatu behar balin baditugu, ezinbestean hartu behar degula gure baliabideen materialen kontrola aldegun neurrian. Lanean ari nintzen bitartean bukatu nuen antropologiako lizentziatura, eta lanerako deitu ziaten. Antropologo moduan, contra todas las previsiones. De hecho, aztu zait esatea, eta gaur goizan haitu nahiz pentsatzen, karrera aukeratu behar nuenean, esto de algo que tenga salida, merkatura botako zaitun zerbait, pieza bat gehiago moduan, nire gurasoen ilusia zen enpresariales egintzazu. Nik usteet, etzekitela zertzan, baina era, enpresa. Hor, ondo jungo zaizu. Hori parentesi artean. Orduan, antropologo bezala lanean hasi nintzen, Farapin, ni lanean hasi nintzenean SL bat zan Farapi, eta gero kooperatiba egitea erabaki gendun, emakume feministez osatutako kooperatiba bada Farapi, lan elkartuko kooperatiba bat, eta nire ibilbide personal eta profesionalean mugarri, lehenengo aldiz idealizatu gabe, baino nire lanaren kontrola neurri batean, kolektiboan, baina, elkarrekin, sentitzea proiektu sozioekonomiko baten ardura geneukala, eta bagendukela, zirrikituak aipatzen zituen Amaiak, zirrikitu txikiak gure bizitza eta gure lanak elkarrekin adostutako moduan egiteko. Eta gero dago merkatua, eta gero dago kapitalismoa, baina gure nolabait mikroburbuja txiki bat sortzeko aukera, horizontala, gardena, eta lan bizitzeko baliabideak ematen zizkiguna. Gure soldata duinak izatera, duinak jatorrak izateko aukera izan dugu, eta nik uste hori ere oso garrantzitsua dela, obsesio puntu hori niretzako lana ez da bizitzeko behar dedan hori eskuratzeko modua bakarrik, baino bizitzeko behar dedana eskuratzeko aukera ematen dit, eta hori ere, uste,
azpimarratu behar degula eta gure lanak baliabide materialak eskuratzeko behar ditugula, ez? Hor urte luzetako ibilbidea egin dut Farapi kooperatiban, esango nuke ia 18 urte edo, lan elkartuko kooperatiban, baino nolabait kooperatiba batean elkartzen gehan pertsonetik aratago, horre Farapin geundela ere, hasi ginen, ez? Sareetan lan egiten, beste kooperatiba batzuekin, ez? Niretzako abia puntuan mikromundo txiki bat zan gurea, ez? Gu ondo geunden lan harremanak politak ziren, baldintza ekonomiko zeak errespetuzko langiro bai, eta aitortzako, claro, baina hau gea gu, baina gu txiki hau da, gu handiago baten parte ez, eta benetan nik niretzako nahi dedan hau, nahi dut jendarte osoarentzako, ez? Eta sareetan parte hartzeak eta beste proiektu sozioekonomiko batzuekin elkarlanak ere, garrantzi hori, ez? Mailan gainean jartzen du, nolabait niretzako balidoa dan ekonomia eredu hau dala jendarte osoarentzako beharrezkoa deguna, eta hortik bereziki olatuko sarean lankidetzan hasten gea, eta nolabait azkeneko etapa honetan, ez, proiektu sozioekonomikoen saretik salto egin dut lurraldera, ez, ni Goierritarra naiz, eta esaten Goierrin beste garapen ekonomiko alternatiba batzuk behar ditugu, lurraldean errotuta egongo dianak, Goierritar guztien bizitzak duinduko ditunak, eta azkeneko tarte honetan egin dut lurraldera, ez? Bizkat, pentsatzen aurrekoan esatu, abiatu nintzen lanaren idea batetik hor naiz sujetu pasibo bat lan merkatuan, me lanzo, naizen erakargarri edo ez lan merkaturako, eta horrek aukera bat ematen didan soldata bat eukitzeko, hortik pasan itzan ez, lan elkartuko kooperatiba batera, proiektu kolektibo batean, sujetu ekonomiko bat izatera, eta hortik lurraldera, ez? Eta, pixka bat evoluzio izan da horrela. Gaur egun konplejuri gabe esaten dut eragile ekonomikoak gehala, ekonomia egiten ari gehala, eta maila personalean beste esparru batzuk ere militantzia feministak eta asko eman diate, baina ekonomia sozialean egindako ibilbidea eskola brutala izan da niretzako, alduntze espazioa, eta etengabe ikasteko aukera eman dian espazio bat. Orduan, gonbidatu nahi zaituztet ikasleak ekonomia sozialeko proiektuetara, ekonomia sozialean behar zaituztegu. Gure proiektuetan utxune asko haitu geha komentatzen, ez? Enpresa kudeaketarako gaitasuna dauzkaten perfilak falta zaizkigu, gu bukatzen dugu antropologoak kudeaketa egin behar dugu ere, kudeaketa ekonomiko ardura kolektiboa da. Baina egia da, momentu batzutan falta diala ere gaitasun tekniko batzuk, eta gaitasun teknikoak dituztenak gerturatzen zaizkigunean, normalean begirada falta zaie. Orduan da, deseraiki behar dugu, zer eta nola ulertzen den enpresa hori egin alizateko, ez? Orduan, behar zaituztegula, begiradarekin, espero dugu esigelan ere logika hauek eta begirada hauek ikasiko dituzuela, eta uste dut zuen bizitzetarako ere ekonomia sozial da eraldatzailea behar dezuela zuek ere. Osondo. Eskerrik asko, Nerea. Nik berez soziologia ikasi nun
eta gero marketinga, orduan oso ondo, eta oraindik egun esateetenan nun egitetelan, beti, enpresaritza fakultatean, baina, bere soziologia ikasi nolako barkamen eskean jarraitzen, hainbeste urte eta gero, eta gian, egin daiteke, ez, ekonomia edo marketinga edo, beste era batera edo beste ikuspegi batetik, eskerrik asko. Eta azkenik, Jone, ez dakit lehen sikira, COP 57 ez dut aipatu, nik ere uste urdurizke goteko eskubidea ere badukadala, barkatu. Jonek masterreko ikasle hori izatez gain COP 57tik dator, eta ari gara aipatzen, zailtasuna, kontraesanak, sektoreak, finantzak lantzeko edo ulertzeko beste, era bat egon daitekeela, badago jende hortan ere lanean, ez? Igual, komplejo horiek gabe. Así que, hitza emango izate, eskerrik asko. Kaixo denoi, eta lehenik eta ben eskerrik asko eta zorionak hau lortzeagatik, eta atzetik kriston lana dagoelako, eta ikusten da. Eta, ere bai, pixkat horrego naizarik eta egiten atzera begira, eta lehenengo gauza urteak pasadia batzuk. Pixkate bizi esperientzia hasiko naiz zuzenean ikaslei esaten ni nahiko gertu daukat hori, eta nik ikasi nun, enekin zer ikasi, nahi nun dena eta ezerrez zidan betetzen, ez? Eta azkenean, ADE ikasi nun, ez? Que tiene salidas, merkatura. ADE. Eta hau bukatu, eta, betidanik ez, klasekideekin beti izan naiz pixka eta raroa, oso kritikoa nintzelako ere bai etxetik, hori etorri zaidalako, ez? Galderak egitea, zer nahi dugun, noragoa, ze kontsumitzen dugun, zer ez? Eta ADE, galdera horiek ez daude, ez? Lehen hasieran Anak ere bai aipatu du, ez? Mira, justo. Hori, ekonomia eta enpresaritza karreretan, graduetan, horrelako ekonomia alternatiboak edo enpresa alternatiboak gutxitan aipatzen dira, eta niri ez zitzaidan tokatu hori entzutea ere. Orduan, hau bukatu eta ekintzaileekin hasintzan lanean, pixkal laguntzen nien, beraien enpresa sortzen, ez? Baina inorketzian esan, bazegoela enpresa beste mota bat. Orduan, nik SL-ak, CB-ak eta olakoak, ez? Gomendatzen dituen, eta horre justu etorri zan pandemia, eta pandemian geratu nintzen lanik gabe, eta horri inflexio puntu bat eukinuen, gauza da, nuela topatzen nire kurrikuluma botatzeko entitaterik, ez? Ez dut nahi hemen lan egin, korbatak eta finantza eta enpresa munduan, eta emakumea gaztea enun inora bota nahi kurrikuluma. Eta ere bai txikitatik umea gustatu zaizkit, orduan ia magisteritzara izena ematera jo nintzen, eta bapatean ikusi nun ekonomia sozial solidarioko master bat bazegoela. Eta esan nun, azken aukera bezala, aber mundu hontan badagoen zerbait, ez? Eta horri izan zen, ekonomia sozialeko mundu hau, beste ekonomia honen mundua zabaldu zidan lehenengo puntua, ez? Ostras, bai, badago jendea bestera batea, ez? Pixkat, nire galdera horiek beste jende batek ere bai egite dizkio bere buruari. Eta, hor egin nuen, eta nire beti galdera norentzat nahi dut lan egin eta zertarako, ez? Hori demora guztian. Azkenean, lehen ere bai aipatu da, 8 ordu egunero asko da, eta norentzako nahi dugu lan egin. Orduan, ere bai gogoratzeet, masterrean ginela, etorri zidan olatuko petik, justo Gorka eta Leire, ez dakite mendu dabe, eta kontatu zuten Kofabrika, eta Kofabrika da pixkat ni lanean egon nintzen hori, baina beste ikuspuntu batetik, ikusita. Eta orduan gogoratzen naiz altxan nintzala hitzaldia eta gero, eta gerturatu nintzen maira, eta esan nien nik zuekin nahi lan egin. Eta
esan ziaten, bueno, pues, kontuan hartuko zutela, ez? Eta hortik, eta, ez dakit, 2 astetara, edo 3 astetara, deitu ez ziaten, eta esan ziaten, behituko fabrikan ez dago aukerarik, baina COP57, bada proiektu bat, igual interesatuko zaizuna, eta gaude pertsona bat bilatzen, pixkate, eramateko, ez? COP57 hemen Euskal Herrian, eta gutxi pentsatuta, esan nuen baietz. Eta kasi, masterra bukatu baino lehen ere, ja hasi nintzen kopen, eta hori hasi naiz askoz gehiago ikasten, ez? Azkenean, ez dakit ezagutzen dezuen COP57 zer da, baina COP57 ere bai sare bat da, pertsona eta entitateen sare bat, eta, ni hor sartu nintzanean hasieran esaten nuen beti, nun dago letra txikia, ez? Nola izan daiteke, ez? Horrelako enpresa batzuk, asko irabazi asmorik gabekoak, baina beti danak pertsonak eta beti erdigunean jartzen zituzten proiektuak, lurraldeari begira zeudenak, guztion artean zegoen harreman sano bat, ez? Niri erakutsi zidaten merkatuan, kompetitibitatea, ez? Beti azkunde hori, internazionalizazioa, ez, geroz eta handiagoa, kontsumoa, ez dakitzer, eta hau zan beste mundu bat, ez? Eta jende asko zegoen hor lanean, eta hori kopekin juneiz proiektu pila bat ezagutzen, hori dalako, ez, sare bat, azkenean, elkartzen garenak, gure, ez, proiektuak bultzatzeko. Azkenean, finantzak mai gainean jarrita, ez? Eta, mundu hontan ez zaigu gustatzen, guri, esate, ekonomia sozial eraldatzaile, ez? Pixkate, feminista alternatibo honetan, diruaz hitz egitea, ez da pixkat tabu askotan, baina diruaz hitz egin behar da, eta finantzetaz ere bai, eta dirua behar dugu gure proiektuak aurrera ateratzeko, eta hori oso importantea da. Baina zein diru eta noren dirua, ez? COP57 hori da. Guazen batzera gure diru apurrak, denon diru apurrak, minimoa hemen botatzet, 300 euro dia, bai? Guazen aurrestera danak boltsa batean, eta diru horrekin, bankuen esku utzi beharrean, guazen gure proiektuak finantzatzera, ez? Orduan, hori, da sare bat, sartzen duguna pertsona eta entitate ezberdinak sartzen dugu gure aurrezkia, eta gure proiektuak, hau da, bazkide diren proiektu eraldatzaileak behar dutenean, gehienetan ez dute behar, ez? Bazkide diren proiektu gehienak ez dute inoiz mailegoa eskatu, baina badakite aukera dagoela, eta behar dutenean hor egongo garela. Eta, adibidezela, totem bada bazkide aurrezten du COP57, biziolari eman diogu mailegu bat orain, ez? Eta kriston proiektua da, ere bai, hemen puntu dago, ere bai, mailegua eskatu zuen lokalantzako, eta justo bukatu du, atzo egon nintzen Mikelekin hitz egiten, eta orain aurrezten hasi da, ez? Orduan, zirkula aldatu da, eta oso importantea da, azkenean, ulertzea egun batean beharko dugula dirua, eta beste batean utziko digula beste proiektu bati bere bidea egin dezan, ez? Piskat hori, azkenean kontzientzia izatea pertsonalki, eta gure entitateetan ere bai, nun gordetzen dugun dirua, eta diru horrekin zer egiten den, eta zer nahi dugun bultzatu. Eta piskat bukatzeko, erantzuteko, ez? Posible da ekonomia hippie batzuen gauza da, ez dugu, ez? Azkenean ikasleen artean pixkat hori hitz egiten da, baina honek ez du diru ematen, honekin ezin gea bizi, ez? Datu batzuk, COP57 bankuen alternatiba moduan ulertzen badegu, txiki-txikia gea, baina proiektu pila bat finantziatu ditugu, eta datu moduan. Hemen Euskal Herrian, bagea ja 400 bazkide inguru, aurreztu eta, pertsona eta entitateak barne, 10 urte darama hemen Euskal Herrian, eta eman ditugu 5 milioi euro, 70 mailegu ezberdinetan, proiektu askori, bai? Eta gero,
kolektiboki horre jartzen da zerekin gu ka daukagu, ez COP27 karekin, baina bueno, zerekin, Bartzelonan hasi izan, COP27 duela 30 urte eta ibilbidea askoz haundiagoa da, baina estatu mailan gaude lursail ezberdinetan, eta hori orokorrean aurreztuta oraintxe bertan daude 64 milioi, hori 300 euro aurrezten duen jende pila bat dago, 7.000 konkretuki pertsona, eta manda dazkagu oraintxe bertan, ia 50 milioi euro, gure bazkideen proiektuak bultzatzen. Eta aurreko urtean, 2024an, 27 milioi eman genituen, 370 mailegoetan banatuta. Proiektu txiki guzti horiei. Orduan, hola, hori bukatzeko esan dudana, dirua behar dela eta kontziente eta badaukagula, ez? Hortik eta guazen jartzera horrelako proiektu superi unkigarri hauek bultzatzeko.